Amaia Ugarte naiz, 22 urteakot eta Oñatikoa naiz. Egon naiz Fisio Moura Espainiako txapelketan Euskadiko selekzioko juvenil neskakin. Fisioa zara, karreria ikasukatuta, eta sortzen da aukera hau. Ze sarreran ez duzu zen, baina eskubalo jokalari xabe bazara. Bai, Aloña Mendixoa jolazten dut. Hortaz, aukera? Paregabia. Bai, oso gustora. Nire unibertsitateko lagun bat da juvenil neskan Euskadiko selekzioko delegadia. Eta bakixen eri eskubaloi asko guztat esatela eta baita fisioa nintzela. Orduan eureri fisioa falta sakoin eta aukeria emunostan, eta ni bi aldiz pentsauari bai esko emunostan. Nolako esperientzia izan da? Intensua, baina aldi berian oso pozgarrixa eta ni gaina bigarren gelditu gara, ez dakit hori dakitzuen, eta oso pozgarrixa eta berazgarrixa aldi berian. Eta bereziki zeure lana, zeure konozimenduak martxan ipintzeko aukeri emundotzuna, ez? Hori da, aurreko urtean esan duzu Moura, aurreko urtean akabonen karreria, eta Fisio Moura eta gaina eskubaloia gehixen guztat esaten kirola batera juntaikia, perfektua. Intensua ipatu duzu, partidu asko, egun gutxi? Egon gara urtarriak 2-8 eta 6 partido jolastu du, egunero bat, eta neskandako nik esango neke, neskak, kategoria maskulinua begondia, baina ni berezkin neskakin egon naiz, eta oso intensua zen neskak egunero partidua jolaztia 60 minutu, gaina ez edo zein partido, hurrengo partidotara klasifikaiteko balixo behin partidua zian, orduan eune emuten partidoro, eta nik uste eurandako be oso pozgarrixa izan dela, baina baita aldi berian oso kantzaua o asko kantzaiteko moukua. Eta ulertzen dut, olako intensitate baten barruan fisio baten lana eta fisio baten biharra ezinbestekoa dela. Bai, hori da, goizetan guk kategoria juvenilia mentzat edukidu partiduak ordu batetan, orduan goizetan partida aurretik eta dendajiak eta egin, baina gero partido eta gero hotelera huelta, bazkaldu, deskantza upitimat, eta gero ja ni azten nintzen biharra eukain, edo bihar geixen eukain pertsonakin lanian, afal ordua jau arte. Egunero, partido oste danetan? Egunero. 6 aldiz, 7 egun egon gara, 6 egun egon gara, egunero, bai. Zilarrezkoa domina, bigarren gatu zitzein, penatxua, azken... Bai, nik uste dut bai hori, kantzauta jauziala neska finalera eta aparte Katalunia zen kontrenkantia eta Katalunian jolaztu da zesa hau. Nik uste dut eurandako be, Katalunian dako be zamurraua ez dut gura esatia, baina mentajiakin jolaztu da behila, baina oso pozikin jakoakin, neskakin jaueinakin eta laugarren aldi segido, lau urte segido zilarrezko domina hori jasoten. Aber horren gortian urrezko bat gaiten dan. Eta behin Euskadiko selekzioan kirol talde baten zeure ezagutzak erakutzitea, honek jarraipena badako? Euskadiko selekzioakin egisa esan ez dia kampionato asko egiten. Hau izaten da Euskadiko selekzioan kampionato importantiena, izaten dela beti Gabon tarte honetan, Kampionato de España, komunidade autonomoka, hori da, eta bestela ez dako jarraipen hola... Baina, zuk bentzetan kia sartu dozu? Hori, ni sartu tankia, horren gortian aukeria munezkio, seguramente berriz antxe gongo naiz. Eskubaloia, geixen guztoko dozun kirola, eskubale jokalari zara, Aloña Mendikoa, senior mailan. Bueno, Aloñek egiten dago eskubaloia gozatzeko aukeria, ez? Bai, egisa esan guon Gipuzkoako ligan gauz, eta gure helburua garbi da Euskadiko txapelketara igotia gurula, eta horretxetan gabiz, bigarren gauz, asteburu honetan horixen kontra daku, lehenengoa diala, dana emutera eta berremaitzak urten, eta aurren urtean Euskadiko txapelketan parte hartzeko aukeriakun. Euskadiko txapelketan taldia egon zan? Egon zan. Maia galdu eben? Hori, oin 2 urte baja guen ginen bai. Eta ez da zamurra, ez da berreskuratzia maia hori, ez? Zamurra bada bajaikia egotea baina. Kosta iten da? Bai. Nolako eskubale jokalarixa da maia? Intensia be bai. Zango neke asko emuten dagoena, asko saiaketan naiz, eta ekipuari geixen aldoten dana, aportatzen saiaketan dana, jolazten ez baldin manabil, bankilloan be aleketa geixen emuten, eta jolazten,
poko kabra lokabe bai, asko prezipitaik naizenla esango neke. Bueno, bere alde honak eta txarrak eukiko dau, eta entrenadoria balora iken dau noiz jolaztu eta noiz ez. Eskubaloia beti, eskubaloian. Egun ematen eskubaloia jokalari moduan izteko momentua heltzen baldin bada eta fisioa zaitugunez, gustako zatzun, kirolde bateko fisioa izatia edo beste kirol bat probatzia. Bai, hombre, ni fisio munduan sartu nintzenean bastante garbi eukidot, kirol arloko zehozetan espezializaikia gurotela, baina zentro pribatu baten lanian hau eta gustora nau, baina futuro baten gustako esaten hori kirol arluan edo hankia sartu eta zer urteten da nik ustia bai. Aloina mendeko fisio modura, gura aldin badaue bai, ez baldin badaue gura ez, baina hauxe. Lan egiteko modu diferentia da, eguneroko paziente batekin edo kirolari batekin? Bai, niri egunerokotasunean oso paziente diferentiak aiaik esat, protesis batetik hasita esgintze batera, eta hemen kirol arluan gehienak hori izaten da esgintziak, belauneko meniskuak, ligamentu kruzauak, eta diferentia da, azkenian be bai. Aberaz, garrexak izango dira bixetan, ez? Bai, bixat. Ze kontaktu, pazienteak inagotzun zuzeneko kontaktu hori be izango da, aberaz garrexa, ez? Bai. Niri pila guzta esat pazienteak inegon, berbain, bizitzia zentera, eta... Eta eskubaloia noiz artean maia? Ez dago garbi, urrengo urtean Euskadiko ligara egoten garen eta beste urtetxo baten jarraiketan duten, baina zaila dabe bai, azkenean atzalde ziken lan eta fizikora nahi zaila iken, nire kabuzin behar izaten du fiziko, gero aste barruan be bai jente asko, taldekide asko kanpoan ikasten daue, orduan ez gara asko juntaiken, eta azkenean nola entreno batzuko eruatia zaila izaten da. Azkenean aste arte eta aste azken batzutan igual juntaiken gara 8. 16 gara ekipuan eta 8ekin entreno bat aurra eruatia zaila da. Eta penia muten doz, kriston penia eskubaloia jaretia, baina ez dakit. Nik uste dela iztara jauko dela jareteko denporia. Bueno, bintzat jakin badakigu azpiki badatozela. Jente pila, kadetetan aurten be 3 ekipo atara haue, infantilletan beste 3, juveniletan be gustatu urrengo urtean 10 edo igoteko, seniorretara igoteko dauzela, ez dakit dana jarraikeko agoinez, baina futurua bada, alaina mendixak. Bueno, ez un momentuz zuria disfrutau, ea urtengo helburu horri betetzen dian. Hori da. Eta fisio lana betorriko da, segurun baikien lekutsu egongo dela Amaiantzako. Hori da. Sorte honetan eskerrik asko, Amaia. Eskerrik asko, zueirik.